Kaixo, gaur danborradaz hitz egingo dugu. Soldadoak gulgulen mendik jaisten ziren, udara eta atera koskat eta kainoneta eda. Danborrada jotzeko lapikoak eta goiarak erabiltzen zuten jotzeko. Urte asko etan konpainia bat soldaduz mozorrotu zen. Gero Donostiaren egunean danborrada ospatu zuten. Kaixo, gaur Donostiko danborradako ituna irakurriko dizuegu. Soldadoak urguletik jaisten ziren iturrira ura edatera. Koska eta kainoieta iturrietan okinak, sukaldariak eta orpelariak eta soldadoak elkartzen ziren. Soldadoak danborrada jotzen zuten eta sukaldariak barrila jotzen zuten eta danborrada sortu zuten.